Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara gaurkoan lehenbiziko atalean Anizen Aitor Azkareterekin egonen gara, beraiek badakizue jauregia esnekiak ekoizten dituztela eta beraiengan nahiz ekologikoan lanean ari, krisi honek eragin handia izan du ere, berak kontatuko digu Aitorrek pixka nola ikusten duen egoera, ondotik Lorenzo Sarratearekin, erronkari jatorri izendapeneko lehendakariarekin egonen gara, berak jatorri izendapenaren egoeraz solastuko zaigu eta pixka bat nola doan gasna denboraldia eta azkenik saioari amaiera emateko ordoki zalditegira joanen gara eta Alejandro Ibarrak kontatuko digu zertan dabiltzan. Saioaren hasieran esan dugun bezala, lehenbiziko atal honetan, Anizera etorri gara eta hementxe gaude Aitor Azkaraterekin, badakizue Azkarate anai arrebak, jauregia esnekiak aurrera eramaten ari direla eta esnekiak ateratzeko esnea behar da eta horretarako esneko behiak. Beti ere Aitor, ekologikoan hor zaudete, ja urte batzuk pasatu dire, eta egoera, azkenean denok gustuko ditugu, denok nahi ditugu produktu ekologikoak, baina momentua ez da batere erraza inorrentzat eta zuentzat ere egoera zaila, ez? Bai, hoi da, ez dakit nunak itiko denunek, baina ikusten da poliki lehen gaiak igeten nahi direla, eta egia da guretako ere ez dela egoera erresa, azken finean, maten digu aukera hoi, hemen transformatu eta gero saltzeko, eta bai aukera edo, prezioa igotzen alda, kosto igotzen den neurrien, baina bertzaldere ulertu behar da, kontsumitzaileak ere, ez dakit, jornala igete maiote neurri horien ez da arazorik. Problema da, neurri horien ez baiote igeten, eta, iartekoak eta denak igeten badira, ez? Orduan, guetako ere hor gaude eta ez dakigun momentu enten zer ginen dugun, zen ez dakigun noraino lehen gaio denak igein diren bai. Dan abietzen da zuekin, behietan, ez? Esneko behiak, baldintza honetan dituzue, bazkatu behar dire, etxeko bazka egiten duzu ere, baina beti suertatzen da erostea, ez? Eta hor dago arazoia, ez? Bai, egia da, igual intentsiboagoa den batek, igual, bazka gehiago erosi behar izaten du, eta dependentzia hori gehiago da, ez? Horrengatik, guk aposto egin ginunean, egin nuen nolapait ere bertakoi baloria manez, da, gu gintun belai, lurrei eta bar, orden. Egia da, etxekoz ekoizten dugule gehiena, baina zuk aipetu bezala, zeo zer erosi behar da. Eta zeo zer hori, ez, bai pentsu dela, o bai luzerna dela, bai lehen gaia garestitu dela, baina gero ere bai garraio ere garestitzen nahi de, beraz, eragine badu, hori argi eta garbi, ez? Bai, esnea behin esnetik abiatuta, esnekiak elaboratzen dituzue, eta esnekiak elaboratzeko, saiatzen zete modu tradizional batean, nahiko artisau moduan, baina gaur egungo tresnerie behar da horretarako, eta gaur egungo tresneria badakigu, pedalak eman ez dire biltzen eta argindarra behar dela. Eta horre sumatzen da, ez? Hor beste koxka bat ere, ez? Bai, hoi da. Daramagoia urte bat iketzen dela. Egie da, ganden urtean plakak jarri gintule. Ez ginak igun hau gertatiko zenik, izen da, alde batetik suertia edo, bizitza hola da, ez? Hore ganden urtean patu gintun plakak eta egie da, ez dugule horren bertze eragin, ez dakula inbertze eragin, ez? Baina, zuk aipetu bezala, bihartu duzu argindarra, behar duzu gasoila, makinari guzi mugitzeko, eta azkenean, poliki bai bazkaldeti, bai elaborazioan kostea edo igeten nahi de, eta gero salmenta puntu nahi jatzeko ere bai, gero. Bai, zuek zirkuitu osoa izten duzu ez, abiatuta behiaia iztetik, bazkenean esnekiak ekoiztu eta komertzializatu egitea, ziklo osoa zuek kontrolatzen duzue, baduzu zuen gan autonomia bat, eta hori garrantzitsua da, ez? Ez duzu horren besteko menpekotasuna besteengan, ez? Zuek da egiten duzue pixka bat, eta zuek hartzen duzu tamaina ere, ez? Bai, hoi da.
eskerrak, pues hoi, ez, etxeko ziten aldugule gehiena eta pixka zikloa etxi dugule, eta bueno, horrek nolapait ere, pues, bueno, kaso honetan maten ari dira aldaketak edo igoera guztiek nolapait ere, pues, hobeki eraman daitezke, ez? Egia da denei eragiten dakule, ez? Karo, guk azkenean garestiago ekoiztu behar dugu, baina gero ere bai, aipetu bezala, eroslea preso behar du garestiago ordaintzera, beraz, pues azkenean denei eragiten dako, ez? Baina igual baliteke guri ere, igual ez horren bertzeko neurrien, ez? Bai. Zuen produktuak saiatzen zarete salmenta ez da eroso urruti ez egitea, distantzia radio bat markatzen duzue horren barruan ibiltzen zarete, eta ez dakit nola, ze sumatzen duzue banaketa egiten ibiltzen zara zuere, ze sumatzen duzue nola dago konsumitzailea, ze desberdintasuna Iruñaldean ere saltzen duzue, baita ere noski gure paraje hauetan, zer sumatzen? Egia da, nire batez ere tokatzait Iruñera batea, eta da igual sensazio kontu edo batekin eta besteakin egonez. Urtarriletik hasite, dendak, nahiko, gandurti baino kerrago daude. Hoi aipetzen dute, karo, prezioa gehienek igotugu, eta astion erten duen bezala, nik uste jornalak ez ziela neurri berean igen. Beraz, kontsumitzaileak edo denok badugu, ez, ahalmen txarrago erosketak egiteko, beraz, zerbait nabaritu de. Eta uste dut ez, afera daien neurrien ere, gehiago nabaritiko dela. Orain nire ino ikusi, aste zainduetan, jendea nola tratzen den, eta ze jarrera duen kontsumoarekiko, ez? Hor kusiko da, edo izin den eremizko neurri, ez? Baina bai eragine baduela, dendak kezka badute, ez? Gandurtia baino okerrago daudelakoz, edo, gu saltzen duen tokietan, karo, nik ez dakit igual denda hundietan jende gehiago ibilikote den, edo ez? Baina gu saltzen edo gu ibiltzen garen dendetan, bai nabaritzen nahi da. Bai garbi dagoena, kontsumitzailea edo, biztanlegoa gogotsu dagoela, ez? Coviden murrizketa horiekin jende guztia lotua sentitu gara, eta orain pixot askatzekin jendea mugitu nahi du, zuek ere landatxak ere badituzue, eta oso, zona botara jende asko etortzen da, jendea moituko da. Beste gauza da, ez, gero jateko orduan, eta esaten den adkisizio kapazitate hori jarraitzen duen izaten ez. Bai, niko ide, horrengatik aipetzen neurtu behar da, modu hortara, jende atrako dela, erran bezala egie da, gaina tokioketara eta gehiago, ez? Baina gero kusi behar da, atratzen den jende horrek ze gaitasuna duen kontsumorako, ez? Edo, erosteko, edo, noraino den, eta nik uste dut, lemizko neurgailu edo, aste zaindu, egie da, orai aste ez dagoela ongi, baina kusko du orai, aste zainduen ze pasatzen den bai. Bai, eta bukatzen joateko, pixka bat jangelak ere, herrietako, eskolateko jangela garrantzitsua dire zuentzat ere, alde batetik zuen produktua txiki-txikitatik konsumitzaile aurroiek eta familiak baloratzen dutelakoz, eta azkenean etorkizuna hor dagoelakoz, ez pixka bat ohitura honak hartu, ongilan, osasuntsuan, eta zuen produktuak egia esan merkatuan badute arrakasta, ez? Ez da behar misterio hundirik, azkenean zuen sekretua da produktu natural bat, ekologiko bat egitea, eta goxoa dagoena, ez? Bai, nik uste hoide garrantzitsuna, eta zerbitzu bet ona, hoide nik uste dutena, ez? Erran nahi dut, saiatu behar duzu ere, produktuak konstantea izatea alde neurrien. Ze, bakizue, belarra edo bazka aldatzen den bezala, ez nire aldatzen dela, ez? Eta produktuan badula eragine. Baina, oiken dute, hoi da, gero zerbitzuek ere behar du, ez? Behar denean han egon behar du produktua, zuk ezin duzu egun behar eta zuk erran bezala ere, alik eta oberena, ez? Izetia, azken finean, jamar duenak, asunten aurrek, gustora sentitzea, bai jangeletan lan egiten duten personek ere bai, eta guratxoek ere bai, ez? Azkenean beraiek dire ordaindu behar dutenak, eta gustora gamar dute bere seme-alaben jakiekin, ez? Beraz, hortan dago ez du sekretorik aipetu bezala, ez? Baina nik uste dut guri ongi datorkigule baduzuleko urtean zehar salmenta nahiko estable bat, ez? Eta horrei esker ere, izetan alduzu behiko puru jakin bet, eta lana antolatzeko ere modu bet, eta guretako kasuketan garrantzitsua da, ezen. Kuside COVID-ekin, ez? Merkatu ebeiti gantzen, eskolak etxi ziren, eta nik hori ziten duten esneakin, ez? Orden, karo, hori da zaila kudeatzea, ez? Aldiz, estabilidade edo deno indako ere erreixago dire gauzo kudeatzeko bai. Oso ongi Aitor, pozten gara, lanean jarraitzen duzuela, beti bezala herrian
bizitzeko apostu egin zenuten, aski gustora zaudete, zuen afizioa, zuen ofizioa duzue, eta bueno, gustura jarrai dezazutela horrela, eta garrantzitsuena azkenean zuentzat diru iturri bada, baina kontsumitzaileentzat ere garrantzitsua da ez, produktu horiek jateko aukera izatea, eta horrela jarrai dezazuela. Bale, eskar, mila. Mila esker, Zen hartio. beste bat arte bai. Aio. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Bigarren atal honetan, Lorenzo Sarratearekin gaude, badakizue bera, erronkari jatorri izendapeneko lehendakaria dugula, eta bueno, iazko urtea 2021 urtea, ospakizunetan ere ibili ziren, jatorri izendapenean, 40 urte bete zituen, eta bueno, ja urte berrian sartu ginen, udaberreri begira gaudeia, eta bueno, Lorenzo, ezagit pixka bat ze kontatzen aldi guzu, jatorri izendapenan momentuan nola zaudete, nola doa gasna denboraldia? Bueno, orai ja urtea hasten da, gande urtekoa ja pastu zen, ekitaldiek eta egiten ospatzeko 40 urte horrena, orai urte berri bat hasten da, temporada berri bat, eta bueno, pues orai kontseiluan ari gera pues, gande urteko kontuek eta pixke eta hori ateatzen, eta orai berriz ere prestatzen promozioak eta presupuestoak eta denak urtea iteko. Bai, ez da egizuek denboraldia nola hartzen duzu, urtea bezala hartzen duzu edo... Bai, gasnak izaten du kanpaina bat ez, igual urritik urria arte, baina guk dugu urte osoa. Bai. Eta bueno, kasu honetan faktorea unitz izan dire azken aldian ez, sektorea pixka bat zanpatu dutenak, Ukrainiako gerra edo honen aurretik ere egoeratzen bat ere polita, eta hoen areta beltzagoa ez. Bai, hala da ez, inoen ja urte tapiko ja, sobre todo pentsuek ez, argi ere bai, gasoia ere bai, baina gehien bat pentsuek kriston gorakada izena egiten, eta bueno, pues orain torri da Ukrainiakoa eta hau da ja ondarreko rematia. Bai, azken finean, bueno, alde batetik hor zaudete ez, hartzaia zaretenak, esnea ekoizten duzuenak, eta egunero lana egitea zaila ez da, afizioa izan ezkero eta gustokoa lana, baina gero azkenen kontua dire, ez? Zuek ere prezioak ezagit, zeten horretan finkatzen dire pixko bat, esne litroren prezioa, eta nola izaten da prozesua? Urte bukaeran iten die prezioak. Eta, bueno, aurten ja lortu dugu pixkat, izaten ziren kontratuak, iten dugu kontratuak, baina pues, batzuten izaten zen urte asmentan, bestatzen igual martxo aldera, aurten ja lortu dugu urte kompletu izen daiela ez, urte aieko lehenbiziko egunetik kontratu. Bai. Eta bueno, esnea goratu depitet, baina ez du konpentsatzen lehen gaiak eta guatu dien prezioenki. Bai. Hor dago jatorri izendapen ez, azkenean jatorri izendapen bat hitz potola dire, badute zen esan handia, eta azkenean konsumitzaileari begira nortasun bat duen izendura bat, jatorri izendapen bat, erronkarikoa, eta hori sumatzen da ez, ezagik dena da, hemendikan aurrera prezioak ze punturaino eragina izango duen konsumitzaileengan, ezagik salmenta nola joanen diren, zuek ekoizpen aldetika nola planteatua da? Hombre, gu ekoizpen aldetik planteatu dugu ganden urtekoa bertsu ez. Gasna pitxe gutixo inde, baina, bueno, ez da olako zifra handiek. Eta, bueno, Covidekin ikusi zen hori ez, olako marka batek baduela inderra eta jendea, bueno, konsumitu zuen. Lo que hau da bertze manera batean ez, hau ja gure zen osasun aldetik, hau da sakelan aldetik, diruen aldetik, eta ez dakit nola jendea nola ze gaitasuna izein duen gure produktuak erosteko. Bai. Pixka bat salmenta noraino zabaltzen zarete, nun duzu bat indar gehien? Bueno, Estatu Espainolan ez, gehien bat, hemen gainunten eta gero pues, Barcelona, Madrid eta Andaluzia aldi hortan. Bai, hartzaileak behar dire, azkenean gasna egiteko ardi esnea behar da, eta ardia zaintzeko hartzaileak. Hartzailean jatorri izendapena izan den pixka bat, ibilbidea edo hartzai kopurua edo hartalde tamainak, ze joera hartzen ari du pixka bat? Horai pixke dago, pixke geldirek izen zen urte batzuk kiston beraka da ez, hartzainen kopuru bai. Ardiek ere bajatu ziren, eta en cambio produzionea pues, aguantatu igual igo pixet ez. Egia da, badela ja urte batzu, mejora genetikakin eta ardiek mejoratu dira kriston pile, esnean aldetik eta hori da ez. Hartzaina bai, hartzaina izen zen kriston beraka da. Horai pixke geldi, baina, bueno, oinik ere
media de da erten dena o lo que sea nahiko altua da bai. Bai. Jatorri izendapenak azkenean, bueno, nundik heldu den izen hori esaten du. Erronkari jatorri izendapenaren kasuan, jendeak jakin dezan, gogoratuko digu, ze baldintza dire pixka bat, erronkari jatorri izendapen barruan, gasna hori saltzeko. Esnea atatzen da bertako arrazetaik. Latxa, latxa da, eta horraza nabarra, bertako arrazena. Gero hartaldeak, gerotalde, Nafarroa guztikoa izaten alda, baina normalden bazala latxa mendialdean dago, eta kasunten ala da. Gero gasna egin behar da esne gordinekin, gasna egin behar da erronkariko baileran bakarrik, eta 4 hilabete minimo behartu egin gasna eta saltzen hasi hartaino. Hoi die pixket larrizkoena, gero bada beste parametro batzuk eta historio, baina... Garrantzitsuna bai. Eta, bueno, konkretuki, bastan edo gure eskualde hauetatik, badire hartzai haunitz ez, jatorri izendapen barruan? Bai, hemen baitugu bi sormarka, ez, Ronkalti Azabalta, baina hemen bastandik historikoki gehienak beti bidali dugu Ronkal aldera, esnea bai. Bai, zuek azkenean gasnan egiten da ez, erronkarin egiten da, eta erronkari mendialdean dugu ere, baina ez dago oso eskura esaten aldugu ere, ez? Pixo bat eta, zu ere lehendakari bezala, bastanen bizita, azkenean distantzia da ez, eta sumatzen da egunak lan asko izaten dire egunean zehar egiteko, eta bueltaka ibiltzen, denbora joaten da, eta guain ere gehiago, gastu gehiago ez, gasolina eta gasolea dagoen bezala ez. Bai, egiteko orai leheno galtzen ginen denbora eta gasolian diru biziet, orai galdiko denbora eta diru asko gehiago. Baina, dugu herramienta bat segitzeko bizitzen, segitzeko gure lanean, eta, segitu beharko dugu alden bitartean. Bai, zu lehendakari zaitugu, baina azkenean zeu zara pixo bat harpegi edo askotan hor zaudena, baina atzetik bada talde bat, ez? Ez egin nola izaten den kontseilu arautzaile bat badago, edo nola osatu izaten da? Bai, azkenean, kontseilua izaten da Ronkalen kasuan, 3 hartzai, gero hartzai bat gasna egiten duena, eta industrian aldetik 2. Eta gu hartzainak gaude ene sindikatuako lista baten aurkeztuta bai. Bai, gu defenditzen dugu ene Nafarroako izena. Bai. Eta azkenean garrantzitsua da, ordezkari desberdinak izatea, eta ikuspegi amankomun bat gutxienez izatea, zein hildotik lan egin behar den garbi izate hori ez. Bai, kasunten etako importantea hartzainak egotea ez. Atzo izen ginen bilera bat departamentuan eta batzuk gertzen zuten hori ez, ze zaila den lehen sektoreko langileak olako tokietan egotea ez. Eta egia zaila da, baina behar dugu egon. Gure ikuspegia ez du industrial batek izein. Orduen, eta guk defenditu behar dugu gure ikuspegia eta hor behar dugu egon. Bai, zuek zate aktore printzipalak, barrendik bizitzen duzuenak zein den egoera eta zein den eguneroko martxori, eta zuen ordez beste batzuk erabakiak hartzea ez da erraza. Printzipala, dena printzipala gara, baina behar dugu denak egon hor, dezizioak eta hartzeko. Bai. Eta gero zuk esan duzuna ez, pixka bat azkenean ez da aski, bakarrikan produktu bat kalitatezko egitea, sormarka baten barruan, jatorri izendapen baten barruan, baiziketan gero saldu behar da ez, eta saltzeko estrategia desberdinak erabiltzen dire, eta zuen lana hori da pixka bat ez, pixka bat kudeatzea hori dana ez. Bai, gu sormarka kontseilu bazala, orokorrean egiten dugu ez, Ronkal sormarka nolabait ere promozionatu ez, aldugun manerean ez. Gero aparte, enpresa bakotxa, industria bakotxa ginen du bere estrategia ere bai, baina nolabait ere guk orokorrean behar dugu Ronkal sormarka nolabait ere bai promozionatu. Telebista, sare sozialetan, o patrozinetu zein kirol, ez dakit, alden bezala. Bai, presentzia izan eta gero konsumitzaile oroitu da dira zuetaz ez. Bai, behar da, handiko hemendik behar da agertu. Bai, behar da agertu. Oso ongi, Lorenzo, ikusten dugu urtea bukatu bezala, urte berri hau hilabete hauek ongi hasi duzula, beti bezala gogotsu lanean, eta jarrai dezazula horrela. Eskerrik asko. Bale, zuei. Arizkungo ordoki poligonora etorri gara oraingoan, eta badakizue bertan ordoki zalditegia aurkitzen dela aspalditxotik, eta gurekin Alejandro
ibarra dugu, berak eramaten du zalditegia. Eta, bueno, Alejandro, hementxe errepide ondoan, pasatzerakoan ja ikusi dugu segidan, ez? Zenbait aldaketa indituzuela, ez? Nabaria da, ez? Bai, indugu pista batean aldatu ondarra eta beste bi berriak. Bai. Bat borobila eta bestia handi bat. Bai. Pixkat, ni suposatzen dut hor izangotela konkursok eta egiteko, salto eta... Bai. Hainen handia salton dako izaten da, bueno. Hori da, azkenean, bueno, gauzak aldatzen doaz, eta zuek ez aldetikan eguneratzen zarete. Orain ja martxoa, oso antzindua dugu, istanten udaberrian sartuko gara, ezagite zuentzat garrantzitsua da, ez, pixko bat, eguraldi hona egitea, eguna luzatzea, nola eraman duzue negu partea? Pues ongi, jendia COVID-unekin nik uste animatu dela, hola ikusiz, pues kanpuan ibiltzen garela, eta gero badire aurrak ere klaseak ematen dutenak, eta extraeskolarrak, badire franko, eta hola. Orduan, ez zarete aspertu, eta, bueno... Hemen ez dago denborik aspertzeko. Bai, nahiz eta Euskal Herri mailan neguak, gogorrago izaten dire, neuritsuagoak, aurten behar bada, Idor Xamar joan da, eta horrek ere lagundu du, ez? Laguntzen du, bai. Bino, bueno, COVID-unekin egondu da hor, bi hilauteok, atzeko bi hilauteok, nahiko geldirik. Bai. Beti bilida jendia, minio, eska geldirik. Oain baduri, ja, San Joseerako eta aidirela deitzen. Bai. Deitzen eta galdetzen, eta ni suposatzen du, eta urten ere izango dela movimentua, bai. Hori da, azkenean, eguzkia ateratzekin pixka bat, eguna luzatzekin, laguntzen du planak egiteko, gauza berriak antolatzeko, eta jendek esan du zalditegia. Leku berria badituzue, estalpe bat dela urte batzuk egin zenuten berria, eta bertan badire zaldiak. Zaldi hauek batzuk zuenak izanen dire, ez, jendea etortzen delikan pasoitxo batzuk tamateko, eta beste batzuk nola izaten dire, nola antolatzen duzu? Dire pribatuak, jendiak ibiltzeko eta paseok emateko horiek izaten dire lasaiak eta zaldionak, biziri daude, minio, bueno. Eta gero bestiak ibiltzen direna konkursotan, eta horiek dire biziziguak, horiek ja manejatu egin behar dire. Bai. Eta horiek partikularrenak izaten dire normalean edo? Badire partikularrak, minio, ibiltzen dutenak mendirako, Minio, manejatzen deuntzaldia, eta orduan horiek ez dute arazorik izaten. Bai. Eta, bueno, zaldiak ez da aski hor kontu ez, horiek gu bezala, jan da zaindu beharra dire, eta lana da ez, azkenean animalia hauek ongi zaindu behar dire, eta, bueno, badu bere gauza ez. Bai, eta ibili behar dire maiz, zergatik azkenian patzen dire gu bezala. Alfertu eta ez lanik egin nahi, orduan, zin behar da lana, ez zaldikin ere, egunero ibili, egunero edo maiz bentin, zaldia ongi egoteko. Bai. Zaldia ongi egoteko ere eta indartxu egoteko ongi bazkatu behar dire, eta bazka ere garrantzitsua da, eta ikusita momentuan nola jartzeari diren gauzak ez, materia prima lehen gai hauekena prezioak eta dena, ez da erreza ez? Ez da erreza ez, piensua ida goratzen, abiadura batean, kasik imposible dago. Bai. Eta bestela zuen nola antolatzen zarete, etxean zer bazka egiten duzu hemen, kanpotik uste duzu dana? Ez, guk ibiltzen duguna belagia dire gero hor suelto usteko eta jateko minio berdia. Idortu eta hori ez dugu egiten. Erosi bai. Eta horre ikusten da ez, garestitze hori haunitz garestitu dela. Gainera ez dago astirik belarra mozteko, idortzeko eta zeratik okendako silua ez da ona. Bueno, kanpoan baldima daude silua jaten alte, minio hemen bulegoan egoten baldima dire orduan ez. Eta ez egite, zaldiak ez dire betirako ere, sartzen dire, batzuk fisikok ez daude hain ongi, eta joan behar dire pixo bat ordezkatzen. Nola izaten da pixo bat aukerak eta hori nola egiten duzu, zalde batzuia sartu dire, gazteagoak sartu ikasten joateko, prozesuri nola da? Azkenian nire lanerako zarrak dire hobenak. Gaztiak egin behar dire eta zarrak irakusten te gaztieri. Orduan, zarrak beti bajatu pixka ritmoa, horri biltzen.
normalean erosten duzue kanpotik gazteak direnak edo, etxean bere gurutzatuta edo ateratzen dituzue edo nola izaten da? Ba, izaten da dentik, Bai. igual gaztiak eta gero menpatu, bino generalian kartzen dire jainak eta gero hemen pixkat ohitutu pues, hemen bidietan ibiltzera eta Bai. berritik kartzekin ez dakite ibiltzen eta orduan irakutsi behar da, Poliki, bai. poliki. Bai, legarra edo lurra aldatu duzu hemen ere pista honetan, kanpokalde honetan, hemen ze izaten da, jendeak, bueno, aurrak direnak edo bildur pixka dutenak hasieran hemen ibiltzeko edo zertarako erabiltzen duzue? Ez, ibiltzen da zaldia eta zaldiduna pues, pixkat entrenatzeko eta ibiltzeko eta lan egiteko, igual pues, batzuk ez dute gogori mendira joateko eta orduan ibiltzen dire hor, pues, lana inazten, Bai. zaldiri. Bai, Gau, azkenean lana inazire guretako lana da. Bai. Eta hurbilen, bueno, aixago beti ere. Bai. Bai, aipatu zu estraeskolarrak, ez? Azkenean gaur egunen gazteak jarria dire, ba, eskolatik ateri eta txaldetan da kirolen bat egitea, musika dela, eta bueno, kirol polita da, ez? Aldi gainean ibiltzea, hemen bertan baztanen, paraja hauetan, nola antolatzen dira? Izaten dira astean egun pare bat, o nola? Astean egun bat. Egun bat. Bai, kursua ibiltzen den bezala, Bai. pues, astean behin, Bai, etortzen dire, klasia eman, eta hurrengo astean berriz. bai, eta gustura, ez? Bai. Batzuk badire, Ja, afizio handiakoa. bai. Bai. Beste batzuk ez dute hainbeste, minio, bueno, gustora ibiltzen dire, bai. Eta kanpoko jendea baztanera etortzen delikan, ikusten du ja ez paraje hauek, pollitak, eta esaten du, bueno, zaldian disfrutatzea, aukera bada, ez, zuek eskaintzen duzu gainera, ze hasieratik inoiz zaldean gainean ibili ez den personari, kanpora ateratzea, igual ordu bateko pasotxo bat ematea, ez? Bai, eta etorri behar dire, minio, irrifarrakin. Bai. Voltatzen dire, eta gehienak hola voltatzen dire. Eta hori izaten da. Bai, orduan zuek zerbitzu bezala edo eskaintzen duzuena, izango zen zaldi gainean ibiltzea, ezagitik astaro personalizatuak ere ematen dituzuen, Baita ere ematen da, bai. Azkenean jendeak nahi duen ura eskaintzen duzu zuek ere, ez? Bai. Hori izaten da, bai. Bai, zaldia bera azkenean lau hanka ditu, gainean ibiltzen gara, baina behar da tresneria ere pixko bat berexia ez gainean ibiltzeko, ez? Bai. Zer behar izaten du zaldi bate gainean ibiltzeko? Zaldi batekin ibiltzeko behar da behundeko zila bat eta gero burukoa. Pixka gidatzeko, ugalakin gidatzeko eta hori. Eta gure aldez, behar da arropa pixka komodoa eta gero zapatillak edo botak edo... Gero badire, ni bezala, polainak, eta gauza horiek. Erosoa dena, bai. Behin ibiltzeko bi ohiru aldiz, ez da. Bai, suertatuko da tartekaren batean galtzaxetu egin joate etxera, ez? Lehenbizikotik hankaluzatu egotzeko eta karraks. Bai, zimikokin, benpin. Bai, zimik. Larruak iten duena da zimiko, bai. Eta, bueno, gero osasun aldetik, zaldi hauek, ze zainketa behar dire, txarto bereziren bat behar da, nola zaintzen dituzue? Okin behar dire desparasitatu, gu bezala, binook maizago. Gero, bada urtero, tetanose, gripe. Eta gehienetan horrekin ja. Eta ez da arazoriko izaten ez? Ez. Bai. Ongi. Hori desparasitatu behar da urtean, 3, 4 o 5 aldiz hori ikusiz pixkat. Eta gero, kaskutatik eta asko sufritzen dute, zaindu behar izaten dire edo nola? Bai, gupatzen dio ferrak, mendian ibiltzeko zergatik ez da dena leharra. Izaten dire harriak eta zementoa eta karretera pixkat ere izaten da. Ferrakin, fuerte gogoten dire. Ferrakin bai. Ola etzaiote gastatzen hainbeste. Eta gero todo uno da. Oiek harri txikiak sartzen zaiote barrenean eta ez badute ferrik egiten duena da mangutu. Eta ferra hori ze iraupen izaten du, nola izaten da ferra aldatzea da? Ilaute terdi bi hor aldatu behar dira. Bai, zentimetro bat luzatzen da
ilautero, orduan, bi zentimetro sobera da. Bai. Orduan, ilaute terdi hortan, ja, Bai, hori aldatu behar lana da dira. hori ere, ez? Azkenean zuek egiten duzu, etortzen da ferratzaileen bat, Tortzen da ferratzeria, bai. Bai. Nik ezpada, hitze bat patu eta hori, bai, Bai. egiten dut minen. Bai. Beste naz. Bai, eta bueno, gaur egongo ferratzailea jarria dire, ez? Bai, Bute tresneri ona eta Bai. agudo eta ongiten dute. Profesionalak dire Bai. gainera, osake... Bai. Bai. Orduan zuek ja gogotsu ez, udaberriari eguzkiari begira, esperuan, Bai. eta bueno, zuk esan duzun, sumatzen da grina badela hor, jendea mugitzeko, ateratzeko, naturan egoteko, eta kirol egiteko, ez? Bai. Uzten baldin bado pandemiak eta gerra honek, ez dakit. Hai dire prezio goratzen eta Bai. dena, eta azkenian Bai. ez dakit ze pasatu behar da. Bai. Ba, bueno, Alejandro, ikusten dugu ongi jarraitzen duzuela, onditzen, seinal hona da hori, gauzak ongi doazela, ideia berria badirela, eta bueno, aurrerago berriz ere nosbai bultatuko gara, eta ingo dizu bisitatxo bat, bale? Hemen egonen gara, bai. Ongi izan, mila esker. Bueno, zuari. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrek eman ez zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi.